Urtengo edizio honei jarri diogu izena edo helburu jokatu jator kirolean. Kirolastea pixkat hortan zentratuko da. Aurtengoan ekainan 3-tik 8 izango da astea. Ikusten dugu jokalariekin, entrenatzaileekin, arbitroekin, gurasoekin, azkenen kirola agente guztiekin ikusten dugu kontzientziazioan eragitea ezinbestekoa daukagula. Ez azken finean kiroltasuna jokoaren parte bat dalako ez. Oian ere, modu positibo baten egin nahi izan dugu, esplikatu zoixez. Kirolan praktika balio positiboetan garatu behar dela, errespetuzko jarreretan eta portaera egokitan nola baite ez. Horretaz gain, gero dakizun bezala, duela 3 urte kirolastea bihatzerekin batea, kirol merezimendu saria banatzeko martxan jarri genuen sariketa beha, badakizute kirol munduan nola baiteko errekonozimendua merezi duen pertsona edo talde batei eskaintzen zaiola sari hau. Erabakitzeko prozesua 3 bat hilabete ingurukoa izaten da, hor berez herriko edozein kidek dauka aukera beraien proposamenak egiteko, bai kiroldegin dauden guztien bitartez edo e-postaz, eta gero kirol elkarteek eta kirol patronatuko kidek ematen dugu gure botoa edo gure iritzia merezidun sari hori ez. Kasu honetan, asko pozten gaitu aurreratzeak, aurtengo kirol merezimenduan saria Jose Luis Barberenak eramango dula. Segurazki herriko gehienek ezagutzen dugun pertsona da, hainbat urte eman ditulako Andoaingo txirrindulari eskola elkartearen zuzendaritzan edo gidaritzan, eta segurazki ere egin dituen urte eta bota dituen izarte horiengatik ikaski ezaguna da ez. Bea gaztezala ziklokrosian eta errepiden ibil izan, afizionatu gisa. Ondoren 8 urtez zaitu zen La Casa del Café txirrindulari taldean, 2 urtez La Caseran, beste 2 urtez Eiden eta beste urte bete Zelastusa taldean ez. Eta hortaz gain gainera, beti lagun izan die txirrindularitza afizionatu edo profesional mailan, nola baiteko gaitasun edo nahia zuten txirrindulari horiei, beharrezkoa zuten taldea edo bilatzen, batzuk aipatzarren, Abraham Olano, Asier Etxezarreta, Mikel Iturria eta bar. Andoaingo eskola sortu aurretik gaina, Santa Cruz jaietan alebin eta infantilen lasterketa antolatzen aritu zen, eta testu inguru hortan, 85. urtean, guraso talde batek lagunduta, Andoaingo txirrindulari eskola sortu zen, eta geroztik hortxe haitu da buru belari. Noski txirrindularitza ez ezi, Jose Luis beste ekimen askotan ere ikusi izan dugu, festazale, inautegi zale ere badalako, eta saltsa askotako gatza eta piper ere badalako, eta hortaz, gure ustez bada merezitako errekonozimendua du sari bat. Ixarek aipatu duen bezala, ibilbide horrei errekonozimendu egiteko ekitaldia antolatuko da, ekainaren 5ean, Bastero Kulturgunean, berari saria emango zaio, eta hortaz gain ere, ekitaldi hori aprobetxatuko dugu, urte luze honetan bestelako, kirol mailan ukitugun bestelako lorpenak ere aipamen txiki bat egiteko, ez dia gutxi eta iruditzaigu badala gunea, nola baiteko errekonozimendu hori egiteko, eta besterik gabe, ekitaldea bera, azken urtetan bezala, mokadutxo baten bueltan mokatuko genuke, eta listo.